nik garbi dakat urtia pasata gaur egun ez da gizema jende ezagutuko OK Corral edo zenbat disko zeskan, eta zan talde bat, garai horietan aukera aukizuna elkar argitaletxeekin adibidez bi disko ateratzeko, ez? Garaia bizi zuena bagoatuko, gaur egun adibidez Zarautzen bertan den nik uste jende gazteagoa da nahi galdetzi duzu eta ez dakiela zein, zuian OK Corral, oso garbia da. Momentu hartan puri-purian zegoen RRVA, baina baita ere beste aukera batzuk zeuden, eta orduan OK Corrala proiektua zorrean izan zen rockabilia euskeraz jotzeko talde bat zen. Hola zegoen pentsatuta gauza asko tartean, agian disketxe batera joan eta maketa errezago hartuko zigutelako, gaztelerazko merkatua oso saturatua zegoen RRVarekin, da horren zerbait diferente egiteko, euskaraz kantatzea ere bazen desberdin egiteko aukera bat. Logo Lango abeslariaren musika bidea biltzen duen Lou dantzan jotake oinak lertu nahian dokumentalaz gehiago jakiteko, Usoa, Izotz eta Andrearekin bildu gara Zarautzen. Ordubeteko dokumentala osatu dute OK Corral taldeko kideaz, garaiko irudi eta gaur egungo lagunen adierazpenekin. Logo Langoa zan, gure herrikide bat, zarauztar bat, lagunen artean eta musika munduan Lu bezala ezaguna, eta zan emakume bat, 80. hamarkadan ausartu zana, holtza batea igotzea eta musika munduan abestea, ez? Hasiera batean Humedecidos taldeakin hasi zan, Humedecidos OK Corral taldea bilakatu zan, eta gerora Las Lagartas taldean bai jarduzun emakume bat izan zen. Bueno, Humedecidosetik OK Corral pasatzea ez hain kolpetik, ez? Ja Humedecidos azken kantak ere sartze ginen pixkat toke psikobiliak eta holako gauzak, ez? Baita ere euskeraz hasi ginen kanta batzuk egiten, proto ginen ja Luren agotzat, nola moldatzen zen euskerakin, eta ondo moldatzen zen, da orduan, erabaki ginen, dana euskeraz egitea. Hona hemen beraz, OK Corral.
dut uste OK Corralen zutenik paper indikatibo hori. Kantatzen duten euskeraz, baina, bueno, letra ziren gehiago divertitzeko ez? Bueno, guk ikusi genuen behar bat bezala Luo Languai aurpegia eta leku bat jartzeko. Zarauztarrak izan da, iruditzen zitzaigun askotan OK Corralen abestiak ezagunak ziala, baina ez genekila abeslari horren atzian zeon historia zein zan, ez? Eta orduan, gure intentzioa edo gure helburua dokumental honekin izan da pixkat Lui aurpegi bat jarri eta leku bat eman. Eta baten izotzei okurritu zitzaion, zebazte bingo dokumental bat Lun inguruan, ez? Osagai asko dazka, historia oso potentia da eta gainea errebindikazio bat izan berdu, ez? Lu leku baten hor, txak. Eta hortik sortu zen pixkat ideia eta helburu horrekin. Porque además cantaban canciones que es que invitaban al baile. Es decir, es que tú no podías estar sin bailar. Es decir, es que era el origen del rock and roll, ¿no? De Chuck Berry, es el origen. Así, ellos cantaban eso, el origen en euskera, entonces es que me encantaba, no hacía falta, es decir, el bule bule, es que era total. Beak presentzia asko zegala eszenarioan eta protagonismo asko hartzezula eszenario gainean, bai estetikagatik adibidez eta bai zekan jarreragatik, bai, ez? Nik urte batzu pasata baina suerti eukin nun OK Corral ikusteko Zarauzko gaztetxean. Eta egia da oso tipa kainera zala bea. Eta ja urte batzu pasazian, baina oso pertsona kainerua zala. Eszenario gainean zala, kontrolatu itezula beak eta jarrera oso potentia zekala. Provokatzailea zala ere bai oso, ez? Gustatzen zitzaion bere estetikakin jolastia, asko aipatzea dokumentalian baita ere, importantia ez zala garai hortan musiko edo abeslari ona izatia. Baizik eta jarrera bat erakustia ona edo txarra, baina jarrera, ez? Eta hauek asko esplotatu zuen hori, eta Luk ere. OK Corralek estetikoki presentzia handia zekan eta asko jolaste zuen behaien itxurakin. Fijatzen bazerate dokumentalean agertzaian argazkiak, ez? Rokabilio zinean tankerako itxura horrekin, ez?
eta Luk bereziki hori asko esplotatzen zuen. Guretzat oso importantea zen, holtzan gainean itxura ona ematia, bueno, ona edo txarra, baina itxura bat ematia, ez? Gehienak igual, Lu eta Iñaki zian oso, ez, oso koketo izango nuke. Ia joango gara zagardotegira, mozorra rapatzera. Ia joango gara zagardotegira, mozorra rapatzera. Negadoz etorri gutiletan ezka, beren hotzat egongo da. Ipatuko gara denok lurrean, apegia gorrituta. Eske hori esaten zidan Roberto Mosok. Esaten duena, gogoratzen duena, 80. hamarkada da gezurra delako, ez duelako bizi.